Kaixo lagun maitagarriak, gaur Nepalen gauz eliza baten eta hemen instrumentu batzuk aurkitu ditugu. Jarri naiz pianoa joten eta aturri dira mutil hauek eta hasi gara guztiok abesten eta musika egiten. Eta hau da atera duguna. Ia zuen guztuko, Okay, again? Okay, again. Nice, very well. Hau, bizikletak around the world izan da. Hurrengo arte.